eskerrik asko, batzorde burua, legebiltzarkideok, egun on guztioi. Iraiz Lazkano gure lehendakariak azaldu bezala, saiatuko naiz, alden eta argien, alden eta laburren eta alden eta errazen, aurkezten, egin dugun azterketaren nondik norakoa. Kokapen txiki bat egite aldera, Iraitzek aipatu du, 2 urtean behin egiten dugun lan bat denez, iaz egokitzen zitzaigun azterketa hau egitea, baina badakizu, osasun zerbitzua zein egoeratan zegoen iaz, aurten ere ezoiko egoeran gaude oraindik, iaz are ezoikoagoan, beraz azterketa hori aurten egin dugu, eta hau egin duguna da, urtebete geroago goazenez, azterketa nolabait zabaldu egin dugu. Orain arte, UEMako herrietan dauden osasun zentroen azterketa egiten genuen, eta aurten zentro horien azterketa ez ezik, UEMako udalerrietako herritarrek jasotzen duten osasun zerbitzu osoaren azterketa egin dugu, bai? UEMako udalerrietan dauden osasunetxeak, bai beste udalerri batzuetan dauden osasunetxeak, baina UEMako herritarrei zerbitzu ematen dietenak, eta bai UEMako udalerrien erreferentziazko ospitaleak. Beraz, nolabait esan da, osasun zerbitzu osoaren azterketa egin dugu. Azterketaren berenen edukian sartu horretik, bai azpimarratu nahiko nituzke 3 oinarri guk kontuan hartu ditugunak eta azterketa honetan zehar behin eta berriro oinarritzat izango ditugunak, bai? Batetik lehenbizi eta legebiltzarrean gaudenez gero gogoan izan beharko genuke herritarren hizkuntza eskubidei buruz ari garela, bai? Osasun zerbitzu euskaraz jasotzea Euskal Autonomia Erkidegoan herritar guztien eskubidea da. Eta eskubidea denez gero erakundeen obligazio ere bai herritarren hizkuntza eskubide horiek bermatzea. Eta ikusiko dugunez, oraindik kasu batzuetan osasun zerbitzuan urratu egiten dira hizkuntza eskubide horiek baita udalerri euskaldunetan ere. Bigarren oinarria, eta hau ere langileei buruz hitz egingo dugunez kontuan izan beharko genukeena, bai? Langile euskaldunak eta erdaldunak aipatuko ditugu behar bada, baina hobe litzateke aipatzea langile elebidunak eta langile elebakarrak. Alegia, 2 hizkuntza ofizialetan zerbitzu emateko gai diren beharginak eta hizkuntza ofizialetako batean soilik zerbitzu eman dezaketenak. Beraz, herritar guztien eskubideak bermatzeko gai diren langileak eta herritar batzuen eskubideak betetzeko gai ez diren langileak, bai? Eta azkenik, hau ere nabarmentzekoa eta aitortzekoa da, hamarkada hauetan, urte hauetan aurrera pauso handiak eman direla, bai administrazio osoan, osasun zerbitzuan ere bai, eta hori aitortu eta goraipatu egin nahiko genuke datuetan sartu aurretik, bai? Jende askok ahalegina handia egin du gauden egoerara iristeko, eta uste dut bidezkoa dela hori aitortzea eta hori goraipatzea. Noski, horrekin batera esan da, oraindik ere bidea badaukagula egiteko. Beraz, orain aurkeztuko duguna argazki bada, momentu jakin bateko argazki bat, hain zuzen legebiltzar honek joan den otsailean osasun sailburuari eskatu zion Osakidetzako plantilla organikoari buruzko informazio osoa, batetik lanpostuen zerrenda osoa, dagozkion hizkuntza eskakizun eta derrigortasun datekin, eta bestetik postu horietako bakoitzean momentu horretan zegoen langileak hizkuntza eskakizun hori egiaztatua zeukan edo ez. Bai, beraz, informazio ofizial horretan oinarrituta egin dugu gure analisia. Aztertutako eremuak, aipatu bezala beraz, batetik UEMako herrietako osasun zentroak, 90 kide ditu UEMak momentu honetan, horietatik 56 daude osasunetxeak, eta horietatik 11 ohiko osasunetxeak ez ezik, badituzte larrialdi zentroak edo etengabeko arretako guneak. 90 horietan eta 56 horietan kontuan izan Nafarroako batzuk ere badaudela. Guk UEMako kide guztiak aztertu ditugunez. Naiz eta agerraldi honetan noski Osakidetzan jarriko dugun fokua. Bigarrenik aztertu ditugu UEMako herritarrei zerbitzu ematen dieten oinarrizko osasun zerbitzuak, kasu hauetan 27 zentro dira, bai? UEMako udalerrietan ez, beste udalerri batzuetan dauden zentroak. Eta hirugarrenik esan da bezala, oinarrizko osasun arretatik harago, erreferentziazko ospitaleak ere aztertu ditugu, kasu honetan 11 erietxe dira. Gaur, Osakidetzan jarriko dugu fokua esan da bezala, informazio ofiziala erabili da azterketa egiteko, baina abardura bat egin nahiko nuke, ondo dakizuenez, Euskal Autonomia Erkidegoan badugu osasun zerbitzu publikoa hitzarmen bidez ematen duen klinika bat, Tolosako Asunción Klinika hain zuzen ere, informazio hori osatze aldera datu eskaria egin diogu Asunción Klinikari, jakiteko bertako langileen hizkuntza eskakizun mailak eta euskara gaitasunak zein diren, gaur gorkoz erantzunik ez dugu jaso. Beraz, kontuan izan, egiten dugun diagnostiko hori Osakidetzako langilei dagokiela, kanpoan utzita Tolosako erietxe hori. Beraz, datuetan sartuko gara, espero dut ez zaituzte dela asko zorabiatuko, bai? Lehenik eta bai, lehenengo esparrua, bai? UEMako herrietako osasun zentroak.
Aipatu ditugun osasun zentro horietan, Osakidetzak informazio ofizialen arabera beti ere 559 lanpostu ditu, bai? UEMako udalerrietako osasun zentro horietan. Eta horietatik ia guztiak, bai? 559tik 558, beraz 98%, jarria dauka hizkuntza eskakizuna betetzeko derrigortasun data, bai? Eguna zehaztuta dago, egun horretatik aurrera, postu horretan dagoenak hizkuntza eskakizuna bete beharra dauka. Aldiz, bigarren barran daukazuena errealitatea da, bai? Derrigortasuna 98% dauka, 181ek dauka egiaztatua hizkuntza eskakizuna. Beraz, hortik atera dezakegu lehenbiziko ondorioa da, UEMako udalerri euskaldun horietan, ia 5 langiletik bat ari dela euskara gaitasuna egiaztatu gabe oinarrizko osasun zerbitzua ematen. Arlo batzuetan handiagoa da, hizkuntza eskakizuna egiaztatu gabe daukaten sendagile, erizain eta erizain laguntzaien ehunekoa. Kopurutara eramateko, 19 hori hizkuntza gaitasuna egiaztatuta gabe daukan langileen proportzio hori, arituko gineke 100 langile pasatxo hori buruz hizketan, bai? 106 langile dira, hizkuntza gaitasuna egiaztatu gabe lanean ari direnak. Gero sartuko gara espezialitateetan, baina bai aurreratu nahi dizuet, oinarrizko osasun zerbitzuari dagokionez eta UEMako udalerri dagokionez kezka berezia daukagula pediatria zerbitzuarekin. Pediatria zerbitzuan momentu honetan 3 pediatratik bat ari delako UEMako udalerrietan lanean euskaraz jakin gabe. Horrek daukan inpaktu sozial bereziarekin. Helarazi zaizuen txostenean dituzu hor herri-zerriko datuak, kontuan izan, datu horiek ikusten dituzuenean, osasun zerbitzu gehienetan, osasun zentro gehienetan, badirela euskaraz ez dakiten profesional bat edo beste, ia guztietan badago. Kenduta herri txikietako kontsultategi txikiak, non mediku bat eta erizain bat bakarri dauden, gainerakoetan badago langileren bat euskaraz ez dakiena. Adibide gisa, jarriko dizuet, Iraitze Lazkanok aipatu den bezala, azkena UEMan sartu den herria Amasa Bilabona da. Amasa Bilabonako osasun zentroan adibidez 3 pediatra daude, eta 3 pediatra horietatik bakar batek ere ez dauka euskara gaitasuna egiaztatuta. Eta zentro horretan berdin gertatzen da erizainekin ere 8 erizain daude, eta horietatik 3 ez daukate euskara gaitasuna egiaztatuta. Adibide txiki bat, informazio guztia esan da bezala hor daukazue. Bigarren multzoan sartuko gara. Hor dauzkazue, orain aipatu ditudan bezala, espezialitatearen araberako egiaztatze mailak zein diren, eta ikusten duzen bezala, beltzune handienetako bat pediatria zerbitzuan daukagu, bai? Momentu honetan 3 langiletik bat, 3 pediatratik bat daukagulako hizkuntza gaitasuna egiaztatu gabe. Ondoren badauzkagu beste batzuk, naiz eta kopurutan txikiagoak diren, bai? Erizain laguntzaien kopurua eta emaginen kopurua nabarmen txikiagoa da, baina horrela ikusten duzuen bezala batez bestekotik nahiko behera daude gaitasuna egiaztatu dauten langileak. Bigarren eremuari dagokionez, bai, lehen arreta ematen duten gainerako zentroak, esan da bezala UEMako herritarrei zerbitzu eman, baina beste udalerri batean daudenak. Kasu horretan zentro gutxiago dira eta langile gutxiago dira. Bigarren multzo honetakoak 326 postu dira, Osakidetzak dauzkanak. Eta lanpostu horietatik gehienek, ikusi dezakezuen bezala, 10tik 9 derrigortasun data ezarria daukate. Bai, nondik dator derrigortasun data hauen diferentzia? UEMako udalerrietan, gogoan baduzu 198 ziren, hemen 180 pasatxo. Badakizu, derrigortasun datak udalerriko indize soziolinguistikoaren arabera ezartzen direla, beraz, guztiz logikoa da, hemen dagoen aldaketa hau. Eta udalerri hauetan ere ikustezakezuen bezala, derrigortasun datetatik benetako errealitatera alde nabarmena dago, bai? Lehen arreta ematen duten zentro horietan, 4 langiletik bat pasatxo, ari dira, euskaraz jakin gabe, oinarrizko osasun zerbitzu ematen. Eta kasu honetan ere, betetzen ez duten edo gaitasuna egiaztatu gabe daukaten portzentajea, espezialitate batzuetan handiagoa da. Kasu honetan pediatria ez da nabarmena, baina familia medikuen proportzioa bai. 3 familia medikutik batek ez daki euskaraz oinarrizko osasun zerbitzu ematen duten zentro horietan. Eta azkenik, erreferentziazko ospitaleak. Erreferentziazko ospitaleak, kasu ia guztietan ez daude udalerri euskaldunetan, baizik eta hiriburuen inguruan eta beste eremu batzuetan, bai? Horrek ekartzen du batetik, ikusten duzuen bezala, derrigortasun daten ehunekoa oso nabarmen aldatzen dela. Ospitaleak, erreferentziazko ospitaleak hartzen bali baditugu, momentu honetan langileen 36 daukate derrigortasun data ezarrita. Beraz, 3 lanpostutik bat pasatxoan da derrigorrezkoa momentu honetan euskara gaitasuna egiaztatzea. Eta kasu honetan, udalerri euskaldunetan gertatzen zitzaigunaren kontra,
gaitasuna egiaztatua duten langileen ehunekoa nabarmen handiagoa da. Ikusten duzen bezala, ospitaleak hartuta, ia langileen erdiak euskara gaitasuna egiaztatuta daukate, naiz eta derrigortasun data lanpostuen erenetan egon. Noski, igoera esanguratsua da, baina hor ikusten dugun bezala, langileen erdiek hizkuntza eskakizuna, hizkuntza gaitasuna lortu daukaten bezala, beste erdiek lortu gabe daukate, eta gogoan izan den egin dugun ñabardur hori, bai? Langile elebidunei buruz eta langile elebakarri buruz ari garela. Ospitale batetik bestera eta espezialitate batetik bestera alde handiak daude, hemen ikusten dezakezuen bezala, batez bestekotik gora dago kasu honetan pediatria zerbitzua, bai? Pediatra gehienak ospitaleetan gai dira euskeraz aritzeko, aldiz utxunea daukagu medikuetan, kasu honetan mediku espezialistei buruz ari gara, eta bestelako langiletan, izan mantenimentukoak, zuzendaritza postuetan daudenak, bestelako multzo horretan ere batez bestekotik gora gaude. Gainerakoetan, ikusten duzen bezala, gora berekin, baina langileen erdiak baino gehiago, gai dira euskeraz zerbitzu emateko. Administrarien kasua da nabarmenena esate baterako, 5tik 3 egiaztatu daukatelako hizkuntza gaitasuna. Eta pentsa dezakezuen bezala, ospitalearen arabera ere alde oso nabarmena dago. Bai, ospitalearen beraren egoera soziolinguistikoan eta bai langileen hizkuntza gaitasunean, bai. Hor daukazue Gernikan esate baterako 5 langiletik 4 baino gehiago egiaztatu daukate hizkuntza eskakizuna, aldiz Arabara, Gurutzetara joaten baldin bagara, hor langile gehienek egiaztatu daukate hizkuntza eskakizuna. Beti ere gogoratu, ospitale horiek autonomia erkidegoetako herritar guztiei zerbitzu ematea ez ezik, UEMako udalerriei ere ematen dietela zerbitzua, bai? Horregatik hartu ditugu erreferentziazko ospitale bezala, eta hemen kontrolatuko zarete adibidez, Basurtuko ospitalea zerrenda honetatik kanpo dagoela. Basurtuko ospitalea ez baita UEMako udalerri baten ere erreferentziazko ospitalea. Aldiz, Gipuzkoako kasuan, ospitaleak, Bidasoako ospitaleak enduta gainerakoak zerrendan daude, eta ikus dezakezuen bezala, baditugu ospitale batzuk egiazatzen maila horretan, gainerakoen aldean aurreratuen daudena, bai, Mendaroko ospitalea ikus dezakezu adibidez, langileen 172 lortua daukala dagokion hizkuntza eskakizuna. Tira, datu saltza honen ondoren, ondorioetan, eta hemen bai jarri nahiko genuke arreta, legebiltzarrera etorri garen ezkero, eta honen gaineko eskumenak parlamentu honek badituen ezkero. Batetik, alderaketa bat egingo gainu, 2018ko azken azterketatik 2021 egin dugun azterketa honetara, esan beharko genuke aldaketa handirik ez dugula sumatu, bai? Egia da, urte tartea ez dela oso handia, 3 urtekoa dela urte tarte hori. Begira luzeagoarekin begiratuta bai, eta hori arestian ere aipatu dugu, bai? Hamarkada hauetan asko egin dugula aurrera, baina azken urte hauetan sumatzen dugu aldaketa handirik ez dela nabaritu, eta kezka badugu arazo batzuk enkistatzen edo betikotzen ari zaizkigula gure udalerri batzuetan. Bigarrenik, gaur hemen Osakidetzako datuak eman ditugu, eta uste dute justiziazkoa dela aipatzea baita ere, bere biziko aldea dagoela Osakidetzaren eta osasun bidearen artean. Naiz eta UEMako udalerriak izan guztiak, hizkuntza politika oso desberdina jarraitu dute urte hauetan osasun bideak eta Osakidetzak, eta momentu honetan Osakidetzako egoera nabarmen aurreratuagoa da osasun bidearekin alderatzen baldin badugu, bai? Nafarroan adibide bat emateko, Iruñeko ospitale gunea da UEMako herritar gehienei zerbitzu ematen dien ospitalea, eta hizkuntza eskakizuna ezarria daukaten lanpostuak ez dira 1% ere iristen. Beraz, pentsa 5.000 langile dituen ospitale batean, postuen 1% ere ez daukate jarrita dagokien hizkuntza eskakizun hori. Beraz, alde oso nabarmena dago Osakidetzatik osasun bidera. Beste alde oso adierazgarri bat, datu hauetan ikusi dugun bezala, UEMako herrietako osasun etxetik ospitalera. Alegia, UEMako herritarrek herrian bertan osasun zerbitzua jasotzen dutenetan, langile gehienek, naiz eta oraindik guztiek ez diren, baina 5tik 4 hizkuntza gaitasuna egiaztatuta daukate, aldiz, ospitalera joan behar dutenean, bai mediku espezialistaren gana, bai erietxeratu egin behar dituztelako, han beste egoera batekin egiten dute topo. Esan da bezala, pausoak eman ditugu, bai osasun etxeetan, bai ospitaletan, bai osasun zerbitzu osoan, baina oraindik ere badaukagu, esan da bezala, 5tik 1 ari delako UEMako herrietan dagokien hizkuntza gaitasuna egiaztatu gabe eta ospitaletako kasuan langileen erdiak. Hortxe ikusten duzu, evoluzioa zein den, bai? Derrigortasun datei dagokionez ikusi, nola jaisten den, UEMako zentroetan 98tik ospitaletan 136ra, eta derrigortasun data horiek egiaztatzeari edo hizkuntza gaitasuna egiaztatzeari dagokionez, UEMako herrietako zentroetan 5tik 4 egiaztatu daukate, ospitaletan erdiek. Honen aurrean, zer egin edo guk nola ikusten dugun egoera? Batetik, profesional multzoen araberako azterketa bat uste dugu egin beharra dagoela,
eta bereziki, lehen aipatu du bezala, pediatria zerbitzuan daukagu arazo handi bat. Kontuan izan, UEMako udalerrietan baditugula, zorionez, ume txikiak etxean euskara jaso dutenak, gaztelania bigarren hizkuntza gisa eskolan ikasten dutenak, eta beraz pediatrarengana joan behar dutenean, ume horietako askok ez dakite gaztelaniaz. Beraz, gurasoek aritu behar izaten dute itzultzaile lanetan, horrek familietan sortzen duen egonezin osoarekin. Baditugu adibide batzuk, non UEMako udalerri batzuetan pediatra erdaldunarekin urteak eta urteak daramatzaten, eta Osakidetzaren aldetik sumatzen dugu ezintasun bat ez dagoela pediatra euskaldunik. Horrekin lotuta, uste dugu kontziente izan beharko genukela hau kate bat dela eta euskarazko zerbitzua jasotzea katearen azken begia dela. Alegia, zerbitzu euskaraz jasotzeko beste pauso asko eman behar ditugula horren aurretik. Batetik profesionalen prestakuntza. Bai? Osakidetzak bilerak egiten ditugunean eta gai hauek izpide ditugunean Osakidetzak askotan aipatzen digu zailtasunak dituela lanpostuetako hizkuntza eskakizunak egiaztatzeko gai diren profesionalak topatzeko. Bai medikuntzan eta bereziki pediatrian. Horregatik uste dugu prestakuntzan pausoak eman behar direla. Badakigu adibidez Euskal Herriko Unibertsitateak azken urteetan eman dituela pauso batzuk euskaraz ikasten duten langileen ikasleen ehunekoa handitzeko, baina uste dugu horiek sakondu egin beharko liratekeela. Horrekin batera, azken urteetan beste aldaketa bat izan dugu, Nafarroako Unibertsitate Publikoak medikuntza gradua sortu du, eta hasi da sare publikoan medikuntza eskaintzen, baina gaztelania hutsez. Ez dago Nafarroako Unibertsitate Publikoan medikuntza euskaraz ikasteko aukerarik. Eta horrekin batera, kontuan izan beharko genuke, urtero eta urtero, 10 ikasle euskaldun joaten zaizkigula, hemen ez dutelako lekurik topatu medikuntza ikasi ahal izateko, kanpora joaten zaizkigula, beste unibertsitate batzuetara medikuntza ikasketak egitera. Beraz, uste dugu horren inguruko hausnarketa bat mahai gainean legebiltzar honek izan beharko lukela. Bigarrenik, kontuan izan beharko genuke hizkuntza irizpideak ere ezarrita egoteaz ez ezik horiek bete egin behar direla, eta Osakidetzara sartzen diren langileek kontziente izan behar dutela hizkuntza irizpide horiez. Hizkuntza irizpide horiek ezarrita daude, euskaraz zerbitzua ematea herritarren eskubidea da, erakundeen obligazioa da hizkuntza irizpide horiek betetzea eta hizkuntza eskubide horiek bermatzea, beraz, langileek formazio hori jaso behar dute. Osakidetzan lanean hasten den langileek jakin behar du hizkuntzaren ikuspegitik zein diren bere betebeharrak eta zein diren herritarren eskubideak. Bai? Eta hirugarrenik kate horretan herritarrak ere ezken dituzke ahaztu beharko. Nolabait esan da, zerbitzu edo eskaintza aktibo bat egin beharko genuke herritarrak osasun zerbitzura doazenean euskarazko zerbitzua eska dezan. Bai? Batetik lasaitasun hori izan dezan, baduela aukeran zerbitzua euskaraz jasotzeko, eta bestetik hori egin dezan, sustapen lan bat egin beharko genuke. Eta azkenik ondorietan amaitzeko eta langilei buruz aritu garen ezkero, badakizue Euskal Administraziora aldaketa handia datozen urteetan, langile askok erretiro hartuko dute, langile berri asko sartuko zaizkigu, horietako asko zorionez euskaldunak izango dira, ikasketak euskaraz egindakoak izango dira, beraz uste dugu hor, abagune oso ona daukagula, egoera hau hobetzeko, herritarren hizkuntza eskubideak bermatzeko, Osakidetzan lan hizkuntzaren ikuspegitik ere beste pauso batzuk emateko, baina uste dugu horrek arrakasta izango baldin badu, katea ondo josi behar dela. Alegia, hizkuntza irizpideak argi ezarri behar direla, sartzen diren langile horiei azaldu egin behar zaizkiela hizkuntza irizpide horiek, eta Osakidetzan euskaraz lan egin ahal izateko moduak jarri behar zaizkiela langile guztiei. Azkar esan da, hauxe. Bueno, eskerrik asko bioei, emandako azalpen guztiengatik eta egin duzuen txostenagatik ere bai, eskerrik asko, eta jarraian taldeen txanda irekiko